ikuskizuna desanuda deitzen da, desanuda hitz joko moduan, desanuda gorapioak askatzearena eta desnuda ere irakurri dezakegu bilutzik, ez? Bada hitz jolas hori, zelan gorapioak desegiten ditugun eta biluzkerara joaten garen, ez? Ideia oin dela 4 urte hasi zen, 3 urteko sorkuntza izan da, hasi que buelta asko eman ditugu, eta beti sorkuntzaren zerbitzura egin ditugu gauzak, ez? Bai musika, bai estenografia, bai koreografiak edo mugimendua. Ni jolastu nahi nuen pendulu batekin, suspentzio puntu horrekin, azkenean nik egiten duan disiplina dantza aerioa arnesarekin, pendulartasun hori lantzen dago gehien bat, abia puntu hori hartuta, pendularekin ere lan egin nahi nuen, eta gorapiloa penduloan egin nuen. Orduan hori eskegi izateko eta beti neurri berdinean egoteko sortu genuen, pixkanaka tiratzen agertzen dira gauzak, ez? Nik esaten dit dantza dela, ez dela zirkua, baina jendea hortartean esaten dit zirkua edo dantza egiten duzu. Nik egiten dudana da mugitu eta adierazi, ez? Orduan adierazpenerako erabiltzen ditudan erramintak mugimendua da. Hor, ez dakit akrobazi edo aeriotasun puntu hori zirkutik gertuago dago eta gero mugimendua da nire ardatz puntua gehien bat, ez?